Petronor enpresak beste 30 urtez jarraituko du orain dagoen leku berean, Bizkaiko Muskiz udalerrian. Askok txalotu dute albistea, beste askorentzat aldiz oso berri txarra da. Hala adierazten dute Iñaki Bigiola, kokearen aurkako plataformako kidearen hitzek. Hasieratik koke elkartea, kokeren aurkako elkartea sortzen denetik ikusten dugun gauza bat, nahiko nabarmena dana, da Petronorren bierenak bueltatu beharko lirateke bere onera 2012 urtean. Hau da, 82an ematen zaio Petronorri, ematen zaio kontzesio bat, jabari publikoa den lurreren baten egoteko, okupatzeko, baina muga zehatza eta gaindiezina, luzeezina duen data baten, 2012 dela. Orduan, guk geure buruari egin diogun galdera azkenengo urte hauetan, lanean hasi ginenetik, izan da zelan da posible koke planta bat eraikitzea edo eraikitzeko baimena ematea, baldin eta hemendik urtebetera edo planta hasi eta urtebetera edo hilabete gutxitara, Petronorri bukatzen bazaio hemen egoteko baimena. Galdera horren erantzuna abendu amaieran jakin genuen. EAJ eta PSOEren arteko akordio bati esker, itsasertzeko jabari publikoa okupatzen duten petrolio findegiek beren kontzesioak luzatzeko aukera izango dute, kostalde legeak kontrakoa adierazi arren. Ekonomia jasangarriaren legeari egindako zuzenketa batek baimenduko du hala egitea. Zuzenketak modu orokorrean findegiez berba egiten badu ere, Petronorreri baino ez dio eragiten. Esan gabe doa, bestalde, aspalditik egindako akordioa zela jeltzaleen eta sozialisten artekoa. Orain dela 2 edo 3 urte Eusko Jaurlaritzan bilerak egiten dituenean ingurumen sailburuarekin, sailburuordearekin ere egon ginen, eta esaten ginen, baina zelan da posible? Zelan da posible bain koke plantarako baimen bat ematea baldin badakizue 2012an bukatzen dela epe hori eta zelan egingo zuen. Eta beraien erantzuna beti zen berdina, guri bosta sola ze gertatzen den gero enpresarekin hilabete batera itxi behar den, ala jakinda, hori gezurrutsa zen eta guri iruzkorra egitea zela. Eta eskatzen diogu beste aldeari, hau da Petronorri eta instituzioei, behintzat gure zalantzak usatzea, gure zalantzak aldentzea, eta ez dute egiten, eta egiten ez duten bitartean, bakarrik lortzen dute gauza, gure keska, gure beldurrak areagotzea. Eusko Jaurlaritzak edo Muskiz eta Bantoko udaletxeek planteatuko bazuten, mahai gainean jarriko bazuten, ikerketa bat edo 10 ikerketa nun esango zuen, ez, beitu, ikusi, zuen osasunian ez dago inolako ondoriorik edo lasaituko ginen, gu mundu guztia, guk ez daukagu ezer enpresa zehaz baten kontra. 80 hamarkada horretatik aurrera hemengo alderdi politiko batzuk eta hemengo eragile eta elkarte batzuk ari dira etengabe osasun ikerketak osasunarekin zerikusia duten ikerketa zenbait azaltzea, badakigu kontu erraza ez dela, baina badakigu dirua inbertituz gero denborarekin publikatu aldirela. Eta ez baino gehiago ez dut erantzuten. Eta horren aurrean zer egin aldu. Orain dela 3 urte, mehatzaldea bizirik martxan jarri zenean, bai Abantoko udaletxean, bai Muskizeko udaletxean, mozio bana aurkeztu ziren eta onartu ziren, udalbatzak, 2 herrietako udalbatzek onartu zuten mozio hori, non eskatzen zen, koke martxan jarri aurretik edo beste olako enpresa kutsakor bat instalatu aurretik, olako ikerketak izan behar genituela denok, gure lasaitasunerako. Norbaitek ikusi alditu zera horiek? Ez. Berriro joan gara udaletxetara eta esan diegu, non daude zuek hartutako konpromiso horiek. Baina badakigu zelangoa diren politikari batzuen jokaera. Beste aldera begira, bizkarra eman eta aurrera segi euren jardunarekin. Baina guk lasaitasun hori izan arte, ez dugu etxiko eta badakigu lasaitasun hori ez dela emango, jakin ederto, dakigu findegi batin ondoan ezin dela bizi, findegi batetik 100 metrotara ezinezkoa dela bizitzea.